Aurten 9.326,64 zentimo izango die. Eskerrak eman, posible egiten dezuen guztioi, Lazkaoko udala, rally sprinteko talde osoari, eta zuek esan dezen moduan, kanpotikan ibiltzen dian kolaboratzaile beste guztiei, ez? Ez nuke nahi astu, Joseba Arratibel, hor daukagu, jenden artean, eta, figura printzipal bat izaten da, hor frontoian antolatzen den tabernaren inguruan, eta eskerrak, diruenengatik, Azpanoik zalantzarik gabe erabilpen egoki emango diogu, badakizue pixkat gure helburuak, familiak eta umeen beharrak minbiziaren gaixotasun horren prozesu horretan daukaten behar horre guztiak atenditzeko erabiltzen ditugula, atatzen ditugun etekin guztiak. Eskertu beti ere, Gipuzkoan oroar jasotzen dugun solidaritza hau eta horrek ematen digun indarra betiro ere borrokatzeko gure unerogotasunean, ez, minbiziaren aurka. Gaurkoa eskerrik asko emateko egune izatea, mundu guztiri, generalen, laguntzaile izaten ditugun guztiri, guk geuke 200 bat voluntario edo behar izaten ditugu egunean bertako, gero, honen ingurun, Rally Springen ingurun antolatzen den astegukara hortan baita, beste hainbat ekintzatako talok egiteko eta plazan izaten den barrako eta beste laguntzaile batzuk ere izan ginutzen, gazte asamblean bezala edo talagile elkartea dan bezala. Eskerrak eman egin izkeke baita udalai, Lazkaukoi bereziki, baino Zaldibia Baltzizketa eta Gaintzako ire, babesle guztiri nola ez, hemen naiz eta arpegi ikusgarri geanak gutxi batzuk izan gureatzen daun lantaldei ere bai, eta Aspano giri nola ez, urtero azken urte hauetan ja ohikoa dan bezala, urten ere jakin, elkarlana gozada badala, eta gero behin gure lasterketa bukatu osten eta kontu gehin osten, gaur hemen daukuna bezalako diru kantidade bat eman alizatea, gutzak gore badala. Azkak udala izanen eskerrik asko eman, antongatzeatik, eta azkenen aportazioak oso garrantzitsu dituk, gutxixo gehiago izan azkenen kontzientziazioa oso garrantzitsu edek, eta pixkana, urteako dinamika konsolidatzen izate eta segi holaxe. Ohikoa da bezala, Rally Springe egingo dala hitz ematen deu, eta baliteke urren urtea behi da, beste ekintzan bat ere antolatzeiko jurra zinen aldetik ez da. Beste eskuderin batekin edo zerbait begiratzen nahi geha, pixkat zabalagoa dan laizterketan bat edo presta dezakeun.